Ikuskarria. Etzegia tabote den motelen ura, Josean, baina bikaina iruditu zaidak. Bai, beste botea hundio ikusita eta baju mateik, eta nik uste gaina beti izan dut. Aspeko pelota guzti gaizki horiutazek. Aspen pelota asko ikusi batzeneko den botan, frontisetik eragarri ateatzana, botetxuk, goi jarria txapa ondon, hemen atzeti errezkentzeienak, eta pelota esageratu beana izan dek, eta gero baju dienen beak arritzen beak arritzea, pelota klasoekin. Errapikapenean ikusi izan dugun irudi hori, txapapeko kamerak eskenitakoa benetan doktorea. Juan hori aukera hobea zuen, baina horrez du, tanto bukatzerik izan oraindik. Mendizabal. Urrundik berriz ere Juan, emanez ordea. Gora. Gehiegi arrotu du Juanek, atzeraka etorri da, atzelariari laguntzearen. Gehiegi arrotu eta 10. tantoa gorrientzat, Irujok. 7 eginak, 5 galduak, Aimarrek 5 eginak, 3 galduak. Mendizabalek eginik ez galduak 2, bat behartua, Goñik egindako bat galdutakorik ez. Irujo boleaz berriz ere, Aimar biladoa, ez du sartzerik izan, ezker orman jarri diolako pilota. Irujok, ezkerkada bikaina Mendizabalek eta tanto. Oier Mendizabalek egin duen lehenbiziko tantoa, ezkerkada ederra izan da oso. Erremonteko pilota baliz bezala, ezker ormari helduz joan da, ikustazue, ezkerkada. Jaso ezin Goñik. Aimar. Moztu. Jaso Juanek eta atzeratu. Jaso baino gehiago. 8. Eskuinka da bikaina. Eta Oierrek kendu egin nahi eta kanpora. Hasieran ere gertatu zaio. Gauza berbera. Irujok beste bezelik izan behar partu asko irabazteko ikabide dizteko. Baina hor gauzainek itiak ustazaio, finaletan ebai. Baina gualako baduk. Baina ez teizki bedoaiek aprobetsatzen. Fenomeno bat, bazekio. Baina ez da gazkarra kantxan, bedoaiak aprobetsatzen. Epaileak gorriei kargu hartzen. Pilota berria denean proba daiteke, baina ez. Gozen erdia pilota gagatan. Badoa Irujo. Eraman Mendizabalek. Irujo gireki. Eutsi Aimarrek. Oso ongi Goñi. Aimarren eskuinka da, ederra. Oso ederra ere. Jaso Goñik. Olaizola. Bien tartera ongi, Goñik eskatu eta Jaso. Aimar atzera. Bolea Irujo. Sartzat eman dute. Sartzat eman dute. Juan Martínez de Irujo izan da eskua altxatzen lehenbizikoa.
Epailek ere azkar, baina etzekit, hau, a ber. Ea, zer izan den. Nik uste hor ukitzeula, Hala ematen du. Hala ematen du, hor igurtziz doala. Igurtziz da hor pixkat irikiteala, momentu baten. Hor duzue. Hor egiten dute bat pilotak eta itzalak. Beraz, epaileak oso ongi. Ez dira, pilota errazak izaten erabakitzeko, Hor, zalantzakoak bi izan dira. Ez bat ere argiak eta errazak, baina bietan oso ongi epaileak. Orain sake gaiztoa atera du Irujok. Hauxe izan da Juanek sakearen bitartez egin duen estreinakoa. 16 eta 11 lehenbiziko aldiz, 5 tanturen aldea. Eskuin Sotamonoz erantzun bikaina. Gantzoa. Peñu. Txokora Irujok, ez nahi bezain txokora ere. Pelota Aimarrek eta Mendizalek aukeratutakoa izangoek. Baina batzen Irujok eta pelota behatei, Irujik ezatak, zekirik baino. Litekena. Hau botez da, erdi botekoa, pelota bikaino, Ikaragarri eman dio, barruan eraman Aimarrek, txokoan deja da ederra. Eta tanto bikaina izan da benetan bikaina. Irekitako hori zoragarria, indar handian irekitakoa. 17 eta 11 gauzak zail jartzen ari zaizkie. Binakako txapeldunei, oraindik ere txapeldun direnei. Iruditzen zait, etenaldia eskatu nahiko dutela. Alaxe da, iragarkietaragoaz. Agintzen ari dira Juan Martínez de Irujok berak aldu ere egin ditu batzu, baina hausi ere berak egiten du eta hainbesteko nagusitasun erakutsi izkio piloteoan bakarren bat galtzea ere onartu diteke. Galdu lezakek. Erama Mendizabalek, Gantxoa Irujok, Jaso Ainarrek. Atzera Juanek. Aimar. Erkin Mendizabalere. Ezkerrez jartzeko azuen. Atera joan da. Eta gero, bai, Gantxo zehatza jo ere. Irujok ezkerrez. Ez du behar bezala jo. Hor Saetxetik. Atzera jotzen hasi da. Baina ez du behar bezala jo. Aimarri eskura eman dio eta bera salduta geratu da. Hortxe duzu, txokoan salduta. Baina bai ederki aprobetxatu ere Aimarrek. Motzen. Eta ala egin beharra zeukan, Goñi, hortxe zegoen orain ere. Zehaztasun harrigarriko errematea izan da. Eta guztiz ere.